So we're gonna go do another trip. Enjoy your meal. Se trae madera, están quemando lo que no hay que quemar. Bruno, esta sirve para nada al final, ¿eh? Esto es absurdo, esto es una pérdida de tiempo. Lo peor de todo es que encima creen que funciona y es peor. No, no, ya lo sé, Estefan. Come on, manja. Eating. Ez dugu olako ezer sekular ikusi eta pixkat ez dakit ze esan impresionatuta bai, zer ikusgarria. Bai, bisita eta gonbiatu gintuztenean gu bakarrik sartu baino lehen beste batzukin jungia eta medikoak esan digu batez ere oso zen dan kea trenbideetako trabizak erretzen dituzelako, beste erremaiok ez dakotelako ba, osasunean da ze arazoak sor ditzaken. Hore ezin da personalizu. Bueno, bera teneiz itxaropenak. Etxitan egon egoera batetatik ez autite un hiru pertsona sukaldari hauen entzunda iruditzen badala itxaropenako esperantza, ilusioa eta proiektu bat oso eraginkorra o epe motzean indiregen lan politia badala. Pertsonarki o talde bezala elluk beharko genioetena edo dioguna. Bati bat jende gaztea, oso gaztea, ez dakit zenbat urte izan goien zaharren azemat urte dugu ditun, da gazten azemat urte izan goitu, baina ikustean da jende gaztea, eta dauden egoeran euteko jende alaie baitare. Dina, nahiz du mitu, sua esan diguten ez 24 orduz daukate piztuta, batzutan berotzeko eta beste batzutan sukaldatzeko. Eta gero dauden ehunka pertsonak antolatuta daude talde txikietan, gehienak Afganistanak eta Pakistanak dira, batzuk hilabete adamazkie bidean, eta talde txiki horietan, 14-eko talde txikietan, bai ikusten da, nolabaiteko pabiloi barruan daudela, kampamentu txikiago batzuk bezala, ez? Eta egia da, ba, gu ilunpetan sartu geha, baina, bueno, ba, dia sola egin, salamalekun, ez hau dituzte miriku eta bestei eskarek asko, thank you, txea, eskeroneko jendea, eta, bueno, eta nabaitean juteko ilusioekin, nabaitea iristeko ilusioekin. Sex. Bidaien, 30 ordu pasek ditut,
hogeita mal ordu damazkigu Belgradon, setu geha argazki egiten, bertako jendeekin egoten, bertako gure kontaktua egolegerekin egoten, eta hain haundia daukeun laguntza kopurua kontua egita, biharko debai prestatu daukeun pabilloia edo biltegi izango gara.